Gure miren haserre dago, olentzerorekin dago azerre. Basora joan da olentzerori bi hitz eta erdi esatera. Miren, entzuten aldi dazu. Bai bakarne, entzuten dizut. Nontzaude, miren? Basoan dago. Aurkitu aur balduzu olentzero. Aurkitu, aur aurkitu ez, baina jakindut hemen dit jeisten dela arrira joateko eta itxaroten dago. Ondo da, miren, baina saiguzu, zergatik zaude haserre olentzerorekin. Zergatik, ba, begira, olentzerok ikaskina denez ikatza egiten du, eta ikatza egiteko pagoak eta aritzak mosten ditu. Ulertzen duzu? Baina, miren, olentzero mito bat da. Hemen dator, hemen dator! Ara, ara, ona hemen gure olentzero! Nortzara zu, zer nahi duzu? Zer nahi dudan, zer nahi dudan! Bai, bai, zer nahi duzu? Zuk esaldakizu izu, energi iturri berriak asmatu direla. Eguzki energia, e, energi eolikoa, hidroelektrikoa. Jakina daki dala, hori edo nork daki. Orduan, zer gati mozten dituzu zuaitzak ikatza egiteko? Baina, nik ez du... Zer baina eta zer baina ondo. Zer daukazu e, zaku horretan, ekarri zaku horiona! Zer demontre da hori? Opariak dira, esan dizut olentzero naizela. Eta zu, nor zara zu? Ni, mire miru naiz, mirutegia telebistakoa. Ah, bai, telebistakoa. Zure oparia ere, hor dago, zakuan. Nire oparia, hor, zaku horretan. Bai, ea, hau hau ez, hau ere ez, hau ere ez, Hau bai Uste dut urrezko belarritakoak direla. Urrezko belarritakoak hemendik miren miru mirutegiarentzat. Aio?